pentsan dozu, apur bat, orduko sufrimentue apur bat konpensau dela, edo emon jatzuela zuei, ez dakinik, alako ordaineko zeo zerren? Ni nahutzagoz. Hori guri. Ze gure familizan, nire osaba, Sebastian, zan ospezio. Sebastian Salutre. Da hori harrapoan, bombarde konta guztuen. Gure ama salbauzan, koinetu edan. Ze bombardeo egunien, Sebastian etorri zan, gibel ordine untima, keragarrizko gibel ordine. Da, ama galdarak hartu, ze txitan ezeuen hurik, da hortxe bombardeo egunien galdarak hartu, da baizoien handikona uretan. Da, Sebastian ikusi banien, garratxeko undiz horregaz, zan ezotzan Sebastian, otxatezon jaize, Bueno, etxaitien bopuzkat tortilla zoat ingustat, amartako iteko, garratxeko horregaz. Bai, venga, igo izeban gora, amartako preparo zan, da Sebastian horre, bazkaldu edo amartako tortilla izan, eta amak, zarri entzutzat, amak esan izutzen, oinen hoi eta, txikitu batero bieraten, plazantza eta kontu zibiliai ze zahata txarratazak. Kontu zibilia. Urte bat, handiko nantza. Eta gurien amak galdarak hartu, da beratzetik, distantzi zan, Sebastian Arrapoban, bombardeo handiko nantza. Da gurien amak sartu zan galdarakin, Karbelon txia. Da zabe esatuzkun, haize, koinetuek salbon nahi joan. Estatzen daulgo nintzen zeiturrezen. Zeiturrezen igual sortzia amarran drabe nik gorik erraustien ikusion nabritako izanta, da igual joeten zin euretan, da igual gordu berda, irordu loren zain degun bizen du. Galdara bete hartio. Horrek eldatu zien umezut. Zama biltzekin, nebarre guztizek, zazpi, danak umezut. Bata ospezizioa bestien zeria, eta horrek kompensazioa inuntik eta inoa bestare hoki. Familizak aportutek eldatu ziren. Lasuen, sastrie be, sekretazioa esan, haite, da gero, ezkarrak iseko batek bastante alixeti eroukik, hori be Etxebarrien krisiau esatu honik, Morgolan. Tripatuke, agizon hona eta jaten da ondo mota utzen da bagarto. Eixo zan ilusime orduen, gure amesa gaztetan zan tripie betetie. Ez pelikuli ikusi bizuet eta zirkue eta hau ez. Azan gozie, kendu bako gozie. Horrek garriek hemen gauri behintzen, gaurik beste batzui, eta errexeik bai. Errexeik kalte hundizik, txantzio, nint nautzako.